Desgaitasunaren eguna. Abenduaren 3an, desgaitasunaren eguna ospatzen da. Nazio Batuek 1982an eguna onartu zuten desgaitasuna duten pertsonen eskubideei buruz sentsibilizatzeko eta haien beharrizanak ezagutzeko. Beharrizan sozialak, politikoak, lanekoak, ekonomikoak, kulturalak eta hezkuntzakoak. Pertsona bakoitza desberdina da. Pertsona batzuk ahozko hizkuntzarekin komunikatzen dira. Pertsona batzuk zeinu hizkuntzarekin komunikatzen dira. Beste batzuk taulekin edo tabletekin komunikatzen dira. Pertsona batzuk oinez mugitzen dira, beste batzuk gurpil aulkietan, eta beste batzuek txakur gidari bat behar dute mugitzeko. Ikusmen desgaitasuna duten pertsona batzuek braillez irakurtzen dute, eta beste batzuek piktogramekin. Desgaitasuna duten pertsonek ezaugarri desberdinak dituzte, baina eskubide berberak. Denon artean, mundu inklusiboa egin dezakegu nahi izanez gero. Zer deritzozu? Elkarrekin, mundu inklusibo baten alde. Agur!